Egun on danoi. Buenos días a todas y a todos. Bakizuen bezala, eta urtero bezala, eskertu lehenik eta behin, etorri izana, eta aurkeztu baita ere, Yolanda Domínguez daukezue, nire ezkerreta, zerga kudeaketako zuzendari ordie, zerga kudeaketako arduraduna. Dakizuen bezala, aurkezpen honen xedie eta helburua izango da 2019ko errenta kanpaina eta ondare zergan kanpaina aurkeztu. Eta errenta kanpaina, errenta eta ondare zergan kanpainakin hasteko eta pixkat balorazio orokorra egiteko, esan lehikeu benetan kanpaina arrakasta bat izan dela. Arrakasta bat izan dela, bai emaitzan aldetik, bai emaitzan ikuspuntutik, baina baita ere gai izan gehalako egoera hontan eta koiuntura hontan gizartiei eta Gipuzkoako herritarrei zerbitzu bat emateko eta batez be koiuntura hontan baita ere helburu bezala jarri gendulako dirue jasotzea ateatzezikoen pertsonala nahi lehen bueltatu behar ginola. Realizar las devoluciones pixkat perspektibakin ikusita, garai hartan eta momentu hartan, erabaki ausarta ematen zuna, lo que parecía una decisión un poco demasiado valiente, podemos decir que fue una decisión acertada. Beti bezala, egoera hauek eta koiuntura hauek alde batetik ausardiz aurre egin ginen, baina baita ere aukera bezala hartu ginen. Hacerle frente de forma valiente y también ofrecen eta apustu handi bat egin genuen teknologi berrien inguruen aurrea pausu bat egiteko. Gero, emaitzak ikusiko ditugun bezala eta ze modalidadetan presentatu dien ikusiko dezue modalidade telematiko hortan aurrera pausu oso nabarmen egin deula eta azken urteauetako y que pone en valor las inversiones realizadas en los últimos años. Como decía, los resultados han sido muy buenos. En cuanto a la campaña de renta, hemos recaudado 37 millones de euros más que el año anterior. Y en cuanto a la campaña de patrimonio, hemos recaudado 8,4 millones de euros más. Lo que supone 45 milioi euro gehiago errentan hasieran aurreikusi genuena baino, eta ondare zergan kasuen 6 milioi euro gehiago aurreikusi genuena baino. De hecho, ondare zergan kasuen esan lehikeu 2017 kenduta historikoki inoiz baino altuo izan dela. 2019ko diru bilketa. Eta zergatik izan da ona? Dudai gabe 2019, nahiz eta gaur eguneko egoera beste badan, 2019 urte oso ona izan zelako ekonomikoki, jarduera ikuspuntutik eta beraz enplegu ikuspuntutik. Askotan esaten dugu, ze garrantzi duen ekonomi indartsu bat izatiek guri ongizate mailai eusteko, gure ongizate mailai eusten dioben zerbitzu publikoek finantziatzeko, eta nik uste dut oraingo hontan aurten benetan jabe egiteko moduko edala. 2019 osona, baina 2020 beste realitate bat bizi dugu. Kanpaina hau eta esan dugu arrakasta bat izan dela, eta arrakasta honek dudai gabe bere merituek dauzke, eta kasu hontan bereziki eskertu nahi nituzke bai gure langileek eta baita herritarrak ere. Gure langileen kasuen, dudai gabe ogasuneko langileek, bai telefono zaitu dienak, bai aurrez aurre haitu dienak, esfortzu oso handi egin debe, baita ere hilarak antolatzen dituztenak, garbitzaileek, izfeko, hau da aldundiko, informatikako gure lankideek, hau guzti gabe, ezinezko izango zen zerbitzu hau ematie eta ezinezko izango zen egin deun bezala aurrea ematie. Beraz, arrakasta honen parte eta motibo die dudai gabe. Baina baita ere, herritarrak eskertu nahi nituzke.
noski egiten deben aportazio horri esker gai gehalako lehen esaten genuen bezala zerbitzu publikoek finantziatzeko, baina baita ere esfortzu bat egin debelako egoerara egokitzeko eta hainbatek esfortzu bat egin debelako baita ere kanal berriek, kanal telematikuek, internet bitartez aurkezteko. Guretzako egoerara egokitu eta oportunitate bezala hartu dugu. Eta espero dugu hemen eman ditugun pauso hauek eta herritar askok eman dituen pauso hauek geroak ore hala izatie, hor geratzie eta aprobetxatzie. Ze guk pertsonan arretak jende askoz gehiago jarri gendun laguntzeko, baina online egiteko aukerak ez zabaldu egin ginun eta erraminta berriek martxan jarri ginun. Honen ondorioz, inoizko errenta kanpainaik telematikoena izan da. Zergadunentzako eta internet bitartez aurkeztu dienak bilek batuta aitorpen guztien 87 osatzen dugu. Beraz, inoiz baino zifraik altuena da bilek batuta. Era bertan, itzulketak ahalik eta azkarren egin ditugu eta guretzako hori oso importanti izan itzultzea tokatzen ziko bendarantzako. Eta bukaeran estatun lehelenak izan ginen, aurrez aurreko arreta presentzial hori eskaintzen. Eta momentu honetan, lehen esan detan bezala, erabaki ausarta ematen bazun garai hartan, ze pixkat jarri behar dugu, martxo eta garai hartako egoeran, eta danon artien eta danon esfortzeri esker lortutakoa. Errentan kanpainan zifratan sartzeko, aitorpen kopuruei behitzen badiogu, ikusiko dugu 2019 esan bezala urte hona izan dela, eta ia 1700 aitorpen gehiago izan ditugula aurreko urtien baino. Lehen esan dut, telematikoki hazkunde handia izan deula, internet bitartez prestautakoek, internet bitartez aurkeztutakoek, 13% hazi dira, aurreko urtiekin konparauta. 105.000, praktikamente 106.000 aitorpen izen dielarik, 384.000 aitorpen guztitatik. Hortako, baliabide ezberdina jarri ginen, eta egizan ondo funtzionau da. Gogoratzen mazate, klabiek jarri ginen, eta hortako prozedura simplifikatuak jarri gendun, ordezkaritza ematekore asko erraztu gendun prozedura, eta erronka honek gustauko liukena da mantentzia eta edatzen eta zabaltzen segitzia. Proposamenetane gorakada nabarmena izan dugu, 5,7 proposamen gehiago prestatu ditugu eta onartu dira, eta mekanizatuen berriz, ikusten dezuen bezala, 1,31ko jeitxiera bat izan dugu. Hau da, noski, mekanizatuen guretzako naizta apustu egiten deun proposamenetan aurrea jarraitzeko eta baitare internet bitarteko kanala indartzeko, guretzako mekanizatue importanti da baitare bermatu beharreko zerbitzu bezala. Ze kasu batzutan, bai aitorpenen konplexutasunagatik, adinangatik, hor baitare zerbitzu ona mantentzen jarraitu behar dugu. Aitorpenen emaitzen arabera behiratzen badeu, ikusiko deu, alde batetik, ordaintzea atea dien aitorpenetan igoera bat izan deula, baina ikusiko dugu baitare ezoiko sarrerak izan ditugula, ondare irabazitan batez ere. Lehen esan dugu, baina eta berriz 2019 ona izan zala. Eta ondare irabazitane sarrera garrantzitsuak izan ditugu. Itzultzea tokatu dienetan berriz, pixkat gutxillo izan die, 300 bat gutxillo izan die, eta hori bai, batez beste pixka gehiago tokatu zaie. Aurreko urtien batez beste 1.055 euro zien itzultzea, eta aurten 1.083 izan die. Eta ordaintzerako kasutan, ikusiko dezuen bezala, baitare
media hori igoin da pixkat, 2.102 eurotatik, bataz bestien, 2.249 eurota. Eta azkenik, datuei dagokionez, ondaren gaineko zerga, hasieran esan dut, hazkunde nabarmena izan deula, 67 milioitan bukatu deu, 2017 ondoren historikoki zifraik onena, eta aurreko urtien gogoratzen mazeate esaten gendun bursak aurreko 8 urtetan baino itxiera okerra izan gendula. Hori, oindala urte bete komentatzen gendun. Baina aurreko ikusten gendun horrek ikusita ekonomia nola zijoen buelta emango zula. Nik uste eta apirileene hortaz hitzein gendula. Bueno, realidadie da, uste dut 2018 IBEX-ak adibidez 8.500 pasatxo itxizula, eta 2019ek itxizun 9.500 pasatxo baita ere. Gaur egun, egia da, egoera beste badala, baina hazkunde honek bere aportazioa, bere ekarpena egin du. Beraz, hazkunde nabarmena, 67 milioi eurokin ondare zergan. Eta hemendik aurrea, zerbitzu karta eta langileen atala aurkezteko, Yolanda, imango jot hitze. Yolanda, nahi zunean. Eskerrik asko. Bueno, diputatuak aurreratu duen bezala, aurtengo kanpaina ezoikoa izan da, eta horregatik protagonismo berezia izan dute kanpainako langileak eta errentan dauden langile guztiak. Batzen dator analiziarekin eta kanpaina arrakastatsua izan da, eta foru langileek egin duten lan ezerraren ondorio zuzena da. Hain zuzen, baliabide gehiago jarri ditugu martxan eta zergadunari erraztasun ematen saiatu gea. Bai, bideoa jarri genuen gureko eforria, analizateko telematikoki aurkezteko, presentzialki hasi aurretik 80 teknikari jarri genitun telefonoan, kontsultei erantzuna emateko, baita ere klabea jarri genuen martxan presentziarik gabe, bulegoetara joan gabe atea daitekena, ordezkaritzak, beste baliabide asko jarri genitun martxan, eta egila da arrakastatsua izan dela. Eta zenbat datu hau sostengatzeko, adibidez, idatzizko konsulta, kanpainan zehar, 470 erantzun ditugu, hau da, aurreko urteko baino ia bikoiztu egin degula, eta gainea epeak murriztu ditugu, horiek erantzuteko. Telefono deiei dagokienez, langileen interbentziorik gabe direnak gehitu egin dira, baina eta langileen interbentzioarekin direnak 130 gehitu egin dira. Batez ere proposamenak aldatzeko eta konsultak bai tributariak eta bai nola aurkeztu aitorpenak galdetzeko. Eta kanpaina osoan bakarrik 105 deiak galdu ditugu. Osea, 529 deietatik bat galdu da bakarrik. Eta itxaron denborei dagokienez, ikusi dugu mekanizatuan kasuan, itxaron denbora murriztu egin degula, baina baita ere arreta denbora gehitu egin dela. Ikusi dana egila da mekanizatuan aitorpen konplejoagoak egon direla. Eta kanpaina hau sekulako erronka izan da, guretzako, ogasunarentzako, eta gure ustez erakundeak primeran erantzun du, eta emaitzak onak izan direla. Osondo, eskerrik asko Yolanda. Eta amaitzeko, nire aldetik, berriz ere nabarmendu, kanpaina arrakasta bat izan dela, ez bakarrik emaitzai dagokionien, baizik eta baita ere, herritarrei zerbitzu on bat emateko gai izan gehalako bizi izan deun egoera zail hontan. Eta eiteko modue erraza izan da. Erraza formulan, gero bere lana dauzke aurre ematie, baina da aldundi eta herritarren arteko elkarlan eta esfortzu bateratu esker. Horri esker izan gea gai kanpaina hau aurrea ateatzeko, eta dudai gabe hori izango da baitare formula errealitate konplexu honi aurreiteko. Danon elkarlana eta danon esfortzu bateratue. Bai egoera honi
eta bai gure aurrien jartze zaizkigun etorkizuneko erronka guztiei. Momentu honetan, jarduera ekonomikoe berreskuratzie da gure lehentasunetako nagusienetako bat, izane hori normalizatzen deunean normalizatuko ditugu baitare finantziatzeko gaitasunak gure zerbitzu publikoei dagokionez eta gure ongizate mailai dagokionez. Beraz, eskerrak eman danei, eskerrak langileei, eskerrak herritarrai, eta dei batein, bizideun errealitate konplexu hori modu hontan lantzeko eta modu hontan aurreiteko. Elkarlanan bitartez eta danon esfortzuen bitartez. Nahi badezue, azkenengo balorazio hau erderaz egingo dut, nahi badezue, eta hortik aurrera pasauko ginake ja zuen galderata. Decía que la campaña ha sido un éxito, no solo por el resultado, sino también porque en esta coyuntura hemos sido capaces de ofrecer un buen servicio a la ciudadanía. Desde un punto de vista de resultado, estamos hablando de 51 millones de euros más de lo previsto, 45 millones en la campaña de renta, 45 millones más en la campaña de renta y 6 millones de euros más en el impuesto de patrimonio. Por tanto, desde un punto de vista de resultado, la campaña ha sido un éxito. Pero decía también que ha sido un éxito en esta coyuntura el poder dar servicio y lo que en un momento, y si nos ponemos en la situación y en los meses en los que nos situamos, aquello que parecía una decisión valiente, por así decirlo, pues hoy con la perspectiva vemos que fue un acierto. Y ha sido un acierto gracias a la colaboración y el esfuerzo conjunto entre Diputación y la ciudadanía. La misma fórmula que necesitaremos para hacer frente a esta situación, a la complejidad de la situación en la que vivimos, pero también a cualquier reto que se nos ponga por delante. Vivimos una coyuntura compleja, hemos hablado muchas veces de la importancia de tener una economía fuerte para poder sostener los servicios públicos, para poder financiar los servicios públicos sobre los que se sustenta nuestro bienestar social, y sin duda hoy, este año, es un buen ejemplo, donde hemos tenido una campaña de renta y de patrimonio con unas cifras muy buenas, gracias a que en 2019 contábamos con una economía fuerte, pero nos viene en una realidad muy distinta. Económicamente, nada que ver, que sin duda nos va a ayudar a la caída de recaudación que tenemos este año, pero donde tenemos un reto importante por delante. Y con ese agradecimiento, tanto al personal de la Diputación como a la ciudadanía, pues hacer un llamamiento para que sigamos por el mismo camino, para afrontar esta coyuntura, la dificultad de esta coyuntura, a través de la colaboración y el esfuerzo conjunto. Eta hemendik aurrea, zuen galderak edo zerbait gehiago zabaldu edo detalle gehiago nahiko bazenuteke, zuen esku. Bueno, en estos momentos, en un inicio hablábamos de un 20-25 como caída prevista. Estamos hablando de una valoración de marzo, del mes de marzo. En estos momentos vemos que vamos a estar cerca del 20, ligeramente por debajo del 20, pero cerca del 20. Es difícil tener visibilidad. Obviamente, esta campaña nos ayuda en ese sentido, pero obviamente el impacto es tan importante que desgraciadamente no viene a revertir la situación, pero estaríamos cerca de una caída del 20% en estos momentos. Tenemos que ver cómo evoluciona la economía, cómo evoluciona también el empleo. Para ello será importante las medidas que hoy por hoy están en marcha, como los ERTEs, que sin duda pues afectan al empleo, y el empleo afecta muchísimo a la recaudación. ¿Tienes datos sobre esas preliminares de sociedades?
Bueno, sociedades, lo que hicimos fue dos partes, es decir, grandes empresas en julio y microempresas, pequeñas empresas, etcétera. Ahora en septiembre tenemos que esperar a final de septiembre para tener una visión. Normalmente las últimas 2 semanas suelen ser muy activas, por tanto en breve podremos tener datos para ponerlos y compartirlos. Urte bukaerako aurreikuspenan inguruen, martxuen esan gendun, aurreikusten gendula 20% eta 25% jaitsiera bat. Gaur egunien 20%ko inguru hortako aurreikuspena daukegu, zerbait gutxillo izan leike, dudik gabe, adibidez kanpaina honen emaitzak lagundu egingo digu, baina jaitsiera hain da garrantzitsue, ez dela nahiko inondik inola ere, baina momentu honetan gure aurreikuspena urte bukaerakiko izango litzateke gutxo gara bera 20% inguru, igual zerbait gutxillo. Urte bukaeran guezen bezala, garrantzitsu izangoa baita ere, jarduera ekonomikoek nola aurre egiten duen, enpleguek nola aurre egiten duen, oso garrantzitsua diru bilketako, eta enpleguentzako baita ere momentu honetan oraindiken ERTE bezalako neurrieke garrantzia handia daukebe. Ze hoien ondoren ikusiko dugu benetan enpleguen bilakaera benetako ez zein dan. Bai, urte bukaerako bisibilitate gutxi baldin badaukeu, ze esanik ez hurrengo urteako, baina bai aurreikusten deula 2020ko ekonomile asko sufritzen nahi da, eta 21 iruditzen zaku sentidu ordan oso konplexua izango gala. Beraz, diru bilketa aldetik ez dugu ikusten igoera nabarmenik izango deunik, danadan, esan detan bezala zaila da ez, bisibilitate edukitzea, baina zoritxarrez iruditzen zaku ekonomikus puntutik oraindik urte oso konplexua izango da. Bueno, yo creo que sin duda es un impacto muy importante. Tenemos que ver cómo evoluciona. La evolución será distinta, probablemente por sectores. Hay sectores donde el impacto ha sido mucho más importante que en otros. En estos momentos, la verdad es que de las distintas lecturas siempre hay previsiones que varían, ¿no? Desde un 13, 16... Bueno, en cualquier caso, el impacto es muy importante en todos ellos y yo creo que va a ser importante las medidas, cuánto tiempo sigan en vigor para poder ayudar a sostener a aquellos que puedan retomar en un futuro la velocidad de crucero en su actividad económica. Yo creo que ahora vamos a vivir o estamos viviendo una travesía del desierto y en esa travesía del desierto pues desde la Administración tenemos que hacer lo posible para ayudar a sostener a todos aquellos que puedan recuperar esa actividad en el futuro. Bai, bueno, nik uste dut sorpresai gabe, ikusten deulako egoera zein dan, eta nik esango nuke kezkatuta baino gehiago okupauta, ikusten guk nola eragin leikeon. Lehen aipatu dut guk, eta erabaki horietan, pixkat beti balantzan jarri behar ditugu, alde batetik zuhurtzia, finanzieroki gure egoerei daukionez, baina bestaldetik baita ere, ausartak izan behar dugu, eta gaurko ejemplo bada, ez? Bakarrak izan ginen, errenta kanpaina eta ondaren kanpainak, ez? Mantentzen, eiten, iruditzen zikulako, herritar askontzako oso importanti ezala, jasoko zuen diru hori. Momentu honetan behartzula, eta oain eman behar ginola. Orduan, bueno, pixkat nik uste administraziotik bi gauza horiek landu behar ditugula. Neurri batzutan ausartak izan behar dugu,
baina ahaztu gabe baita ere zuhurtzi parte hori neurri horiedanak mantendu ahal izateko eta gure zerbitzu publiko, oinarrizko zerbitzu publikoek mantentzen jarraitu ahal izateko. Bestera bat esan da, oinarrizko zerbitzu publiko horiek arriskuen ez jartzeko. Besteik? Eskerrik asko, danoi, eta hemen jarraituko dugu. Ondo izen.